Bitartez, izena nola eman erakutsiko dizugu pausoz pauso. Ezer egiten hasi aurretik, garrantzitsua da informazio guztia ondo irakurri eta ulertzea. Arrezazu tarte bat horretarako. Lehen atal honetan aurraren datuak eta dagozkion txandarenak datoz. Jada beteta daudela ikusiko duzu. Errepasatu ondo dauden eta akatsen bat baldin badago edo zerbait aldatu nahi baduzu jarri gurekin harremanetan. Bigarren atalean izena emateko informazio garrantzitsua dator, ondo irakurri eta kontuan hartu. Ondoren, izen ematearen datuak bete behar dituzu, edo aurraren arduradunaren datuak, eta eman behar diren baimenak. Datu guztiak beteta dituzunean, sinatu egin behar duzu botoia sakatuz. Kontuan izan, sinatzeko zure baku edo ziurtagiri digitala beharko duzula. Prest izan zure nan zenbakia, pasahitza, koordenadak eta telefonoa, kodea bidaltzen badizute. Pauso hau, behin baino gehiagotan egin beharko duzu prozesua amaitu arte. Osasun fitxaren atalean aurraren osasunari buruzko informazioa eman behar duzu. Alergiak, gaixotasunak, txertoak eta bar. Horretarako sakatu osasun fitxa jartzen duen botoia eta sartu barrura. Hasi aurretik prest izan aurraren osakidetzako txartela. Hemen ere aurrekoan bezala amaitzean sinatu egin beharko duzu. Urrengo atala, udalekoei buruzko informazioan adierazitako deskontu baten onuradun bazarete bakarrik bete behar duzue. Familia ugaria bazarete, kide guztiak langabezian bazaudete, edo guraso bakarra bazarete adibidez. Horrela bada, sakatu ordainketa murriztua aukera, eta bete barruko datuak. Ordainketa egiteko ordainketa pasabide aukera erabili behar duzu, hori egiteko modu desberdinak daude. Online bidez, hemen, plataforma honen bidez. Ordainketa egin aukeratu eta barruan, zure banku aukeratu eta jarraitu pausoak. Kutxazainetan ere egin dezakezu ordainketa, ordainagiriaren ordainketa aukera erabiliz, zure banku digitalaren bidez edo presentzialki bankura joanez. Izen ematea amaitzeko, aurkeztu beharreko dokumentuak erantsi behar dituzu. Aukera bakarra izango duzu, hau da. Gaizki eginez gero ezin duzu zuzendu. Beraz, eskatzen dizuna ondo irakurri eta dokumentuak prestatuta izan itzazu. Kontuan izan bidali genizuen mezu edo eskutitzean, zehaztuta daudela zein diren igo beharreko dokumentu horiek. Badaude aukera batzuk, baimenak ematen zoazen heinean hemen jada azalduko direnak. Adibidez, izen emateko horria, gurasoen baimena eta mediku fitxa. Dokumentu bakoitza igotzeko sakatu dagokion klipean eta igo. Izen ematea ondo egin bada, hemen inskripzioa jartzen duen lekuan inskribatuta jarriko du. Kontuan izan egiaztapen prozesuak egun batzuk iraun ditzakela. Gogoratu ordainketa egin arte ez duzula plaza ziurtatua izango. Izena emateko epea apirilaren 18-26 da.